Ardi manes buru beltzak, behigorriak, pirenaika, arrasakoak, edota behorrak, aldude, banka eta urepeleko kabala ederrenak bilduak ziren joanen larun batean aldudeko plazan. Laborarien hitzordu nagusia aldudeko ibarreko ateidekien karietara. Badoaintxu, oita amak urte egiten girela, unara. Kabalak maitetugu, biziki maitetugu, eta hartatzen tugu inala urte guzian, ez da egun baten lana, urte guziko lana da, urte guzian segitzia tira, eta ara, ze egiten dugun pixkat guztia, bai, importanta da. Azleak, zoin gehiagoka, tropagunen aintzinean, epaileek arretaz kasu emaiten diote ardi bakotsaren itxurari. Hemen erraten da klasa aniz behar da, adar finak eta beltsa fina, arrun beltsa, ez marroina. Eta gero behar du gorputze pixkat ere, eta lau hankaunak, ongi plantateak, hola, eta gorputz biztanda aski papoduna eta hile politare. Aldudeko kabala lehiaketa beti arrakastatsua izaiten da, aurten 40 bat azlek parte hartu dute. Aurten bezemat ardi ez da behine izan, gero alaike, dinamika, laborantza, memento zaila dira, edo zen izaz, emene. Baina, atxikitzen da beti buskat, gaztea zu bat dira, alaike, eta gaur ikusten duzuraik. Maiten du, olako indar bat. Laborariak elgarren artean bildu daitezen parada baita ere, aldudeko ibarrean dudarik ez, hazkuntza beti bizirik da.